Ongi etorri Gamer Ontxira! Gamerauntziak Euskal Bideojoko zaleen elkarteak naiz irratiarentzat egindako irratsaioa. Eroso jarri, hartu agintea eta prestatu abiatzeko. Ongi etorri bixamona guztiakin Gamerauntziaren bosgarren denboraldiko 16. atalera, 113. atala, ikusten dute txata gori hasi dugula gaur. Erikosin eta Taise Sudup hemen gurekin, eta, bueno, badakizuen bezala, astero bezala, mendik aurrera bentzat, Gabonetako geldialdian ostian, boster dietan zuzenian Twitcheko Gamerauntziko kanalian botako dugu, kasu honetan nola atzo astelena izanik be, jaieguna esan, gaur egiten dugu, asteartea 7, eta, bueno, badakizuen bezala, naiz irratian entzuteko aukera izango duzu FM-ean, gauerdiko 12 aurrera asteartetan. Eta nola ez, gero bideoan, ebooks, Pertuber, YouTube, Spotify, eta holako plataformetan ikusteko aukera izango duzue. Gogoratu, komunitatearen berri izateko ero parte hartzeko gamerauntzia.es webgune daukazuela, eta baita Telegramen Gamerauntzia taldea bilatzea daukazuela. Ni Damian Badina baitea naiz, eta nerekin dare irratsaioan lande eruntzueta eta aritzo diriozola, upa. Haupa, urte barrion. Hori da. Gabizela. Eta, bueno, nik uste dut badauzkogula albistetxo batzuk eta komentatzeko. Ontxe, bagen bizen, albistien inguruan kasu pertsonala komentatzen, hau da, mitzatzen da, pero sartuko gala, ez? Areatan, ero entzak gaian buru belarri. Abiatzen gira. Bota. Ados, bai, aurrera. Albistea! Atal honetan, bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu. Azteko igual, pasan urteko irratsaioakaz bukatu hostien, ez? Jaso gendu zen berrizek edo albiste handizek errepaseko duguz, segize da 2024ko bukaerie nahiko potenti izan zala. Batez be, The Game Awards, ez? Sari zen aurkezpena gaitxik. Ze hau ikusteko aukeri eduki duen, bueno, azkar batien komentiko dugu, Astrobotek irabazi eban goti sarize, urteko jokurikoren sarize. Baina hori baino gauzak garrantzitsua dauz. Ze bideojokuen iragarpenak barra egon ziren, TGA sarizetan. Egize da, Geoff Keighleyk gidatzen da ben ekitaldize, indarra hartzen joan dela azken urtietan, bai TGA sarizek, bai Summer Game Fest ekitaldize. Baina, abenduen ikusi gendunez, 2024ko abenduen ikusi dugun hau, ikaragarriz izen da, iragarpenan zentzuen. Bideojoku desiratuen iragarpen handize jaso gendu zen, denetariko ezusteko akaz. Horren nire ustez, honena horrek errepaztan hasti da, nahiko zerrendatxu luzie dau. Ganera batzuk laster datoz, osak merezi deu ikustie. Eta nigaitzik hasten gara, izango zanagaz urteko, ekitaldiko azken iragarpenik handizena, edo usteak kabekorik handizena, Naughty Dogen Intergalactic, de Heretic Prophet, deitzen da. Ezkendun ezagutzen, hori Naughty Dog badakizue, Jak and Daxter, Crash Bandicoot, The Last of Us, Uncharted, hainbat saga antidekoz, bere atzien. Baina IP barri batega hasiko dela emoten dugu. Eta, ikusi genduen ez izan alako sinematika oso landu bet, grafikoki benetan ikusgarri zen. Girotzie, espaziokoa izango dela moten dugu, lako, estetika retrofuturista bategaz, alienen filmiek, gogora ekartzen deuzena. Alako ordenagailu sarrakaz, aldi berien, nabiek eta espaziontzizik eta badeki alako, estetika oso moderno edo cowboy bebopen estiloa dekola esanlik, Eta, ez dakigu askorik, PlayStation 5-erako garatzen dabiz lanez, ondin osteko datarik, eta jokagarretasune galdera handize da, zalantza handize da. Ez dakigu zelako izango da, badakigu planeta olako arriskutsu baten geldi egongo garela, ez dela izango planeta batetik bestera mugutzeko joku ezalako ezer. Baina mekanikan aldetik, emoten dugu olako hakan eslas edo akzinozko joku izango dela, baina azteko oso argi hori, bez? Osak, jarraitxo inbierko da, benetan itxura ikaragarraziteko. Ikusiko beharkoa ze motatako jokoa ateratzen duten, ze generotakoa, ze momentuz trailerretik ez da ambientazioa ikusten da non dago, baina ze generotakoa o ze modutakoa izangoan. Nik usteet logikoen izango litzakela Uncharted da estiloko jolas aventura akziozko bat egitea.
ambientazio ezberdin batekin, Unchartedetik. Baina, bueno, azken finean itxura ona, eta bueno, bakigu zein dian, zein dauden atzean, hortaz, zaila izango litzateke, oso arraro izango litzateke, faiatzea, egia da baita ere, IP berri bat sortzen dezunean, arrisku hori gehiago daukazula, IP bat mantentzea baino, bueno, PlayStationen ikurretakoa da, eta PlayStationek ez du utziko hola eta hola, bere ikurretakoa, bere ikurretakoa... Depori da hori, hau etxen, azken finean The Last of Us 2, ja espaldi, 2000 meretxiko da, okorrezpana bilen, edo goikoa, nesko goratzen, ja? Aspaldi urtezan, badakigu beste proiekturen bat edo beste ukidabela esku hartien, hor The Last of Usen multijokalarize garatzen ibiziren, azkenean bertan bera garatu dela. Baina, eta seguren The Last of Us 3 edo reuko da esku hartien, gero egon dire, remakeek, bermasterizazioak eta bar egon dire, Naughty Dogen eskutik. Baina, bueno, hau da lehenengo proiektu handize The Last of Us 2 hartatik, eta hori, azkenien epe luzerako gauzi izango da, ondino azteko gudatarik, segurunik 2025 bestogo ikusko, 2026ko ia datorren. Baina bai, nik uste dute patxaz hartuko da bela eta petxet, grafikoki ikusten da, ez dakeri bedela, oso ondo ikusten da. Bai, sinematika aldetik brutala, ikusi dako da nola ejekutatzen da ben, ez? Alde batetik itzen badabe nahiko pasillerua eta dana historio bat jarraitzen, ondo. Bestela, eskaintzen baldin badabe, Starfieldek eskaintzen zeban, eta gero espadogun lortzen, ez? Geratuko gapizkat botata. Nahi bentsate espazioko jokuekin asketan dizan. Ez dira iristen, ez? Nahiko neukenera, eta batzutan goguak ingeratzen naiz, baina evidentemente espaldin bada hori zehazki erak proposatzen da bena, itxuraz oso potentia dirudi. Ikusiko dugu zein dan, ez? Batez be mekanika eta jolasan proposamena zehatza. Horize da. Eurreran beste iragarpen potente bat, ja ezagutzen genduen, baina ez dugu ikusitxe zer. The Witcher 4 ikusi genduen, azkenik. Jakin dugu CD Projekt Red, The Witcherren hainbat proiektu gaztabiela, hor The Witcher baten remake, beste multijokalari moduko bat beiragarri bien. Baina, bueno, potentiena momentuz The Witcher 4 izango da, trilogi berri baten hasikeria. Eta hainbat zalantza be argitzu dabez, azteko protagonistia, Ciri izango da, ja itxitzen dugu Herribiako Geralt, atxin izten dugu, ja bera jubile da. Eta, bueno, protagonista barrez egaz, eta hor polemika apurtxu sortute, batez be, itxura aldetik eta beste aldetik boteriek be, ze berez, Cirik espazen duki bierko, asti zen boteriek eta bar, bueno, hor egongo da justifikazioaren bat edo, garatzaien aldetik. Baina sinematika bat ikusi dugu, oso ondo enge, Ciri astilanak eitzen, mustro bat eizatzen. Eta, bueno, egiz izan, eurreko sinematikan, eurreko jokuen sinematikan bide berbera jarraitzen dugu, baina, bueno, gogoak pizteko balizo dugu behintzet. Eta zalantza sortzeko baitzez, ez tekigu plataformarik, suposatzen dugu PlayStation 5, Xbox Series eta PC-erako izango dela, baina auskalo, noiz urtetan dan. Zori beztakigu, urtie ondino urrun geratzen da segurunik, ia hau be sorteapur bategaz 2026ko dator, baina horren beste proiektuen artien, ez? De proiekten eskutik. Eta jakin jeia atxerapenak eta kudeatzen, bueno, ez dakitzik ezi da bene edo ez, baina horre ibili dizela horren artien be, ia noizko ikusten dugun The Witcher 4. Bon, nik ezan dezuna, ez? Nik ere ez nun oso ondo ulertu nola Cirik dauzkan asti baten botere horiek. Imaginatzet esplikatuko dutela jolasean zehar, baina arraro egiten zait. Cirik beste botere batzu zauzkan oso azkarra mugitzean eta gauratzen ez The Witcher 3-tik eta. Baina hau gitzauzkan. Gero, itxura aldaketari dagokionez, nahi logikoa erutze zaiz, azken finean The Witcher 3 da ikusten deun Ciri da oso gaztea dan Ciri bat, eta hemen ja heldutu indan Ciri bat da, hortaz, estetika aldatzea eta kasi azigura esan dezakegu Witcher 3 neska bat zala eta hemen ja emakume bat da. Nahi hori logikoa erutzen zait. Eta, bueno, trailerra bentsat ez dakit gero jolasa horrela ikusikoa, baina espektakularra ikusten da. Bai grafikoki eta bai detaileak. CD Projekt Reden bildurra matei, Cyberpunkakin gertatu zana eta gero zertatu aitekeen, nik uste ondo ikasi zutela, euskarmentu hartu zutela, eta sinistu nahi dut ez dutela errepikatuko
egin zuten gauza berdina. Baina, bueno, zalantza puxkat hori hor geratzen zait, baina, bueno, gustora. Segurazki, bueno, seguru bilgo naizela Witcher lauan, ez bada desastre gutzu bat ateratzen. Bai, nik uste gainera gero kontutan eduki dela, ez? Europatik irtendako AAAak azkenean CD Projekten adie, bentsate puristagoak, ez? Gero lorea be kontutan eduki dugu. Bertako novela batzutan oinarritzen dela, seguramente zuek esan duzuen bezala ondo azaldu beharko dabe nondik nora datorren zirin evoluzio hori. Eta espero pixka mantentzea orain arte eduki den tonika hori, ze oso ondo funtzionatzen dago, eta gozada badia jolasteko, ez, Witcherrak. Askotan Bai, igual aipatu behar da. guzia gertatu leike, baina, esan. Horixe, ez, garapen motor aldaketa egon dela oingoan, oinartien C proiekten etxeko motori erabiltzen bien, oin Unreal Engine bostera salto egin dabe. Suposatxeote, bueno, erabiltzeko ez ikesteko errez izango da, batez behia garatzaia dituen artien, baina aia, zelan konpotze dizen honegaz. Ni pentsatzen dut, ni pentsatzen dut motor bat garatzeko gaidan jendeak, ez? Beste bat erabiltzeko arazo gehiegi ez da bela eukiko. Eta seguramente emongotzena da aukerak beste gauza batzutan zentratzeko. Ziurrenik gauzak ad hoc montatzerako orduan arazo gehiago izango ditue, beste baten motorrakin, baina behin kontrolautakoan hori, nik uste dut, Unrealek funtzionatzea. A ber, izalek etxarra, azkenean dana estandariza goitzen dozulako, baina gauza askotarako, hau da, loreari buelta bat emoteko, historiari eta artean zentratzeko, igual aukera gehiago daukeola. Ikusiko dugu. Bai. Nik orain lader esan dezula motor grafikoa buruz, orain gogoratu naiz hori anuntziatu zutela, Unreal Engine 5 izango dela. Beti izan ez Unreal Engine 5 aldekoa, eta beti izan dut, eta horrela ikusten segitzen da, motor grafikoa despektakularra, baina Stalker 2an ibilita, nire zalantza atzu dauzkat, ze iluminazioakin zenbait arazo ikusi ditut, jende irakurriotena dala Lumen, Unreal 5ko iluminazio motorean gauza komun bat omen da, hartzen den arazo hori. Eta ero baitare, entzun detenez, nik hainbeste ez dit jasan, baina bueno, ez dute erin asko gertatzen dala zean. Hori beti, Unrealen joko barretan, danatan, bastan da bai. Eta, karo, bildurra matitz, The Witcher 3 da motorra oso ondo zabilen. Eta, osea, bai, egia da alde batzutan, irabazi dezakezula, erabile erraztasun hori, zean artean, garatze berriak ekarri behar baituzu eta bar, eta ere fidelizazio grafikoak, zeurazki biai motorra grafikoa baino guda daukala. Baina, garo, arazo horiek ematen dutena motor grafikoa lotuta daude, eta ez dakigu ze puntutaraino horiek soluzionatzeko gai izango dira, gutxinez bere jolazerako, hortaz... Eta sinkronizazio vertikalak eta ez da edukitzen aplikatzeko? Azkenen ez dut erina ez da insaia konpontzeko, ez? Ez baldin bada... Zeiderrakaz lotute dau berez, ez? Eta bezondo konpiletan eta lako gauzek, eta gero hori segertatzen da. Eta ez dut erina, Damian, ez da bajada bat FPS-ena, Ez, baina asinkronia bat, ez? Da, pantaiaren eta grafikaren artean. Guztau grafikiri lotute dauela berezkenien, dana. Eta ez da bezondo konpiletan, orduen joku batzetan, ja gero ez da gaitza ikusten gabiz, joku hasi aurretik, zeider guztizo konpilatzen ibiltzen ditzela, hori ekiditeko. Baina lan dabe, arasokaz dabiz, oso orokorra da, garatzai pilo batek jasan dabe, eta kesak be orokorra dira. Bueno, aber nola ateratzen du. Nik uste... Bai, ikusko dugu ja. Neko heltua badiela, erabakiak hartzeko. Bai. Eta, bueno, oine garatzaile japoniarrakaz jarratxiko dugu, eta, bueno, joku bategaz, betxe tamen gure artien, ez dakitz polemiki sortu, gogoak sortu, edo zerringo da bezan. Ze Elden Ringen, bueno, joku parribet, edo spin-off bat, helduko dazku, aurten ganera, 2005 Elden Ring Night Rain. Bueno, PC-erako, PS5-erako eta Xbox Series-erako izango da. Eta da lako Elden Ringen munduen girotute dauen abentura kooperatibo bat 3 pertsonantzat. Bakarka jolasteko aukeri bedagoen amoten du, binaka ez, baina ikusi izango da lako roguelike edo lako elementu batzuk deko zen, erronkari aurre egiteko bideratute dagoen jokue. Ze pasetan da, alako, bueno, berrerabilpen asko dau, ez? Joku originaletik hasitze.
Baina baitxe From Software den beste joku batxetatik bai, hor pitizioan ikusten dire, Dark Souls bateko, Dark Souls 3ko etxaizek. Eta, karo, nahia zalantzazko eragitzen deuz. Hietaka pilezaki besta zuzendarize, orduen argita garbi, amoten dugu alako B proiektua dela, ez dela From Softwareen joku nagusiztako bat. Eta ia zena urtean dan, egize da, From Softwareen jokuen saliok multijokalari zeo betzeko zain egon garela denpora luzez, modan bidez hobekuntza nabarmenak emon dire, baina, bueno, emoten da alako jauzi bat emon nahi dabela zentsu horretan, baina ez igual nahi dugun bidetik, ez dakitzuen iritsi zein da, edo zepetzetan duzuen. Nik aluzinatu binu, porque trailerra ikusteakoan esan nun, Battle Royale ateratzea ikuste lerrinen, eta en parte, hola omen da, mundua Battle Royale baten bezala txikitzen omen dijua, hortaz, mekanika hori omen dauka. Nik hori izot irakurria, inundik. Nino baiten irakurri nun, aurkitzen bat gero bialiko izut. Nik, ulertzen dut elderrinek edukiun exituakin, eta gainera esan zutena DLC bagarratera guztutela eta gehiago ez, eta nahi izatea exitu hori aprobetxatzea, eta gainera ekartzen mazu beste Dark Soulsetako aurkariak eta, pixat, zabaltzea aldera, baina ez dakit, gaina kooperatiboa esan dute, ez dakit, banaka ebiliko altzean, uste baetz, binaka ezingo zeala ebili, baina irunaka bai, osea, gauza oso arraroa dira, ez dakit. Bera, adibidez, Elden Ring banakin ez bai ala bai ibili behar nula, jolaz hau ez dakit ibiliko naizen. Nik uste atera arte zaiongo naizela, gameplayn bat edo ikusi, ea gustatzen zaidan eta zea, tiratzietan, baino ez dakit. Betxeta argitaratu horretik jairagarri dabe egongo dizela alako probak edo, proba uste irekitze dizela berez. Izena emon behar da, baina gero moten dutxue sarbidie. Osak ikusko dugu, zelan futietan daben, zertan datzan, betxeta horretarako aukerie, osa horretan nahiko zabalak eta argizek izango dira. Noiz atera behar duten esan dute? Izen emoti ja badau martxan, baina ez dakit noiz hasten da negiz izan. Ez jolaza bera esan dut, Ez, 2005, noiz ez dakit. Vale. Bueno, tasio zudupek gozia gogua dauka, ez, joku honena. Eta nik ez dakit, nik egizia esan ez planteatu behin. Piskat ikusi noan zen azoia, eta momentu honetan Shadow of the Esprit bukatu jo lehengo, hasi lasa. Ez da presarik. Eurrera etxitugu beste joku japonier batzukaz, alde batetik, Okami barrize iragarri bien, ez ustien, usteka bien, Capcomen aldetik, espaninok espero, ja PlayStation bizen estrenesan originala, gero Nintendo DS-erako gozan beste jarraipen bat, Okami den, ez dala horren maitatue. Baina horako horrein da Zelda estiloko joku oso maitatue, oso ona bere garaikoa. Eta, albizerik honena zeurini da garatzaile originala bueltan datorrela, Clover Studiosoa, Clovers izenagaz berrera eki dabe, Camilla egongo da bertan, joku originala zuzendaritze, osake gogo asko hau ikusteko. Baina, asko falte da, ikusi dugun bakarra sinematika labur bat izen da, ez teko argitaratxe datarik, ez teko plataformari baistatute. Osake, ia zena urtean dan. Eta beste Capcomen klasiko bat ezagutu gendun, Onimusa barrizeator, Weight of the Sword ditxuko da. Eta hau bai, 2026ko iragarri dabe, PC, PlayStation Post eta Xbox Seriesetarako, protagonista barrizegaz, leku barrize, Kyoton girotuko dengo honetan. Baina, moten dugu alako Dark Souls edo bentset Sekiro estilo txuet bai uko da bela, survival horroran erroatatik urrun dute, ze Onimusa berez Resident Evilen klon edo spin-off moduen jaixo zan. Osake, gogo asko honek ikusteko eta zelan amaitzen dan. Baina, segurunik, potentiena urrengo hau da, Project Robot izeneko proiektu bet. Ze bere garatzaile, bere egile nagusize Fumito Ueda da. Shadow of the Colossus edo Ico moduko maizulanan zuzendarize. Gen Design Studio barrizen lehenengo joku izango da. Epic Gamesegaz batera argitaratuko dabe joku hau. Eta ikusten dugun egaitzik da, alako etorkizun misteriotsu baten girotzen da joku bet, nun protagonista bat ikusten dugu, alako robot erraldoi bat igoten, bere gana datorren, bastak izan ditu, miasma edo uolde moduko baten gaitzik iesitzeko asmoagaz. Horize bakarrik erakutsi dozku etralerrien, badakigu PC-erako eta PlayStation posterako gitxienez estreneko da bela,
baina ez noiz, osake dinotena, japoniarran aldetik oso joku interesgarrizek eta iazlan ikusten dugu zen. Bai, agar fumitu da jolas ikonikoak atera ditu eta nik uste txanse bat eman bertzaiola ze bat iteko, ez? Gero ikusi beharko da proiektuan nola ateratzen den, esan duzun bezala estudio berri bat, beti ez da erreza izaten, baina, bueno... Bai, derazgarrianen hostien, a ber, zelan dozen. Askori asko guztiak, baina esan izen ez, beste bize moduko mitikoa edo ona, osake ia oso lan atorren. Baina, bueno, ematen du jolas badala zerbait ezberdina dakarkiena. Ez dala betiko sota kabello rei izango. Eta hori beti da eskartzekoa, holako apustuak egitea. Bale, ja japoniarrak atxien itzitze, beste joku oso interesgarri batera paseko da, Split Fiction deitzen da. Lehenengo biderra da ezagutzen dugune, ikusten dugune. Eta, bueno, dalako aventura kooperatibo bat, hainbat genero uztartuko da bezena. Eta ikusten hasten basarie, segurunik ezagutuko duzu, ez, estudioa. Hazelight taldie da, bere esku dauz adibidez It Takes Two, eta alako beste, ez, bideojokuekin da bezan estudioa da. Eta proposamen antzekoa da, bueno, bi protagonista desberdin egongo dire, kooperatiboan gidatuko duguzenak, beste lagun bategaz, edo online, edo tokiko multijokalari zen. Eta balako erronka anitzek eta desberdinek proposatuko duz, ez? Emoten dugu, eleberrizetan edo zientzia fikziozko elementuetan edo edukizetan barneratuko garela, adibidez, motorra gidatzeko alako hiri futurista baten, esketanetari proposatzen dugu, ez? Fantasiasko munduek agertzen dire, kriston hasti, mini-joko pilo bategaz, proba desberdinekaz, grafikoki aztakeri bedabe, bai? Itekstxu bebazan, baina honegaz beste maila batera pasiko dizela moten dugu. Eta, gogo asko jolasteko, egiz izan eurrekoak izugarrizko esusti ustekabekoa izen ziren, eta hau antzeko bidetik doala moten dugu, baina benetan gogo asko, ez? Lagun bategaz honetan ibiltzeko. Nik uste interesgarria dela exitua eman zioten formula errepikatzea, azken finean jolas kooperatibo hori egitea, baino askotan kooperazioa inoiz baino gehiago garrantzi gehiago hartzen duna, ze batak eta besteak tokiatera iristeko alkarri lagundu behar diote eta bar. Eta gero, nire arraro entzitzitena hori da, ontsen mundu fantasiazkoa daudela, orantxe zientzia fikziozkoak, ez da egit, oso mix arraroa da, baina, a ber... Oso ideia ona, ez? Ez ematekoan errepikako rabe bai, ez egiteko luze jokua, aldatzen baldin badoia ez eszenarioak eta dana historiak, joe. Ondo egin espero que estan puntazo. Hori da, logika eman behar diozu bi munduan, bi ambientazioan ezberdinak bateratzeakin. Baina, ikusten. Azkenin, eleberri virtualan kontu egaz, hori aitzak izan dau. Eta egizea itekstxun abidez, maila batetik bestera girotzi eta koakolikuek asko aldatzen ziren, eta pila askartzen zen, denbora guztiz esan zozer freskoa, eganera maila bakoitzak bere mekanikak ikutzen bazen, eta bar. Honegaz, antzeko oso zerrengo da bela moten deu, osak, ni oso posik, behintzet eurreko oso ona da. Eta ganera, gozatxo interesgarri bedakar, pertsona bakar batek erositze eukin ezkero, beste bigarren jokalaritzeri gonbiti bidaltzeko aukeriena. Itekstxugaz behitze zan, alako oso zer, azikera baten uste otezala goten, da gero gehitxu biela, edo enaz gogoratzen oso ondo zelan jute zan, baina eskaetxaki perfecto da. Lander, izango da, bigarren pertsonak ez daukanak ere jolosa instalatu ahalko du, edo izangoa Steam daukan opzio hori bezala... Uzot instalatzi izango dela. Berez jokuak ez da, dakar hori. Hori da, bai. Batek erosi eta beste bati emateko. Hori da, itekstxun aldozu deskarge, ez? Proba bertxino moduko bat, eta gero hortik konbita jasotzen baduzun jolasteko, joku osoan ibiltzeko aukeri duz. Osa, nik uste gauza bera izango dela. Hori oso ondo dago. Bai, eskertzen da piloa eta benetan, ikusi, ze merezi deu betxete grafikoki zelako da nik ustiarren. Guztiz aldatzen gara generoz eta atal grafikoz baitze, ze Ninja Gaiden barriz dator, ezken duen espero, ze Ragebound azpititulogaz estreneko da Ninja Gaiden hau, bi dimentsiotara buelteko da, sagako lehengo jokuen mekanikak eta bar bereganatute, baina bitxizena edo interesgarrizena da garatzaile, ze The Game Kitchen estudizo Sevillarra da arduradune,
espaduzu ezagutzen Blasphemousen garatzaileek dire. Eta, bueno, nabari da, bai grafikoki, baina baitze bai mekanikoki, borrokak zelan doazen eta igual, apuro bizkorra hauek dinamiko dire Ninja Gaiden honetan, baina benetan oso itxuro hona deki orokorrien, eta betxete klasikoan, originalatan ibili ginenetzako, bai ala bai probe biertan joku izango dela moten dugu. 2025 estreneko da, eta, bueno, printzipioz kontsola eta nagusi danatan eta PC-en be bai. Nire asko harritu nahi du nola estudioan izena aztu zeit eta. The Game Kitchen. Hore, The Game Kitchen, Blasphemousen garatzaileek olako saga ultramitiko bat hartu izana. Baina, bueno, egia da, Blasphemous bat eta biakin oso maitza ona lortu dituzte. Gainera, igual ez exactamente genero hau, baina, bueno, ondo egiten dutela. Eta aukera bat ematea, esan duguna, jolas bat, aspaldian ikusi gabe ganeukana, nire ondo irutzen zait. Eta gainera, bi dimentsiotara izultzean, gaur egun ez den hainbeste erabiltzen bi dimentsioak, eta pixat Ninja Gaidenen lehenengo jolas klasiko horietana espiritu hori hartzea, nire ondo irutzen zait. Gero igual ondo aterako da, edo gizki atera, ez dakit, baina bueno. Motxen ez zerbait... Ez da lehenengo biderra ikusten dugunez estudio japoniarrak kanpoko, Europako beste batzukaz. Bueno, estatu batuetan bai, Nintendo bila horre Metroidak etxeko retro eta Mercury Steamegaz, Konami be gozabera enban, Mercury Steamegaz, Castlevaniak eta Castlevania hori da. Orduen, alako aurrekari ze badauz, arraro ezin da Koei Tecmo bera ibiltzi olakoak etxen, baina egitze da Koei Tecmo beste hainbat enpresagaz batu izen dela aurretik, beste spin-off edo joku desberdinek garatzeko. Orduen, nahikoa proposa, eta moten dugu ingoan ez dela izango Metroidvania estilokoa, baizik eta Ninja Gaiden originala moduen shoot em up edo alako, bizkorra hau izango dela, bentset, Gun and Run estiloko jokuek, Metal Slug eta alakoan estilo hartun da. Baina, bueno, ikusteko gogoak, ganera laster estenetan da, osak itxel iruditzate. Hola nintzi, iragarpenakaz eta mugimendu hori emonda bentset. Vale. Nahi baduzu igual, askar-askar egiten dugu aurrera antza, bestela astuzko mogo denporarik danak errepasatako. The Game Awards-etan ikusi gendu zen beste joku handizek izango ziren Borderlands 4, lehenengo biderez ikusi gendu lehen mugimenduen. Azkenean betiko proposamena dakar, 2025-erako ikusiko dugu lehen moten dugu, PC, PlayStation 5 eta Xbox Series plataformatan. Eta hori ze, tiroak, milioika arma desberdin, saugarri desberdinekaz, kooperatiboan ibiltzeko aukeria. Eta grafikoa beha pruetera berretu dabela moten dugu, 3. eta gero tina txikitinan, spin-off hartatik ona. Baina, bueno, neko itxura nadeko, emoten dugu ikesten da bizela, enbi esan akatzetatik ona. Osak, hori ze, kooperatiboan jolasteko beste jokua propos bat izango dela moten dugu. Barriro buelteta Japone erratara, Virtua Fighter barrize iragarri ban segak. Kasu honetan Ryuga Gotoku estudioaz batera, garatuko dabe. Garatzaileek izango dire Virtua Fighter hau sortuko dabenak. Ikusi gendun alako cinematika moduko laburbet, eta justo geur lehenengo gameplays erakutsi dabe. Oso txurona deko, euren Dragon Engine motor grafikoa erabiltzen dabela moten dugu. Eta, bentsete borroka jokuen salientzat saga mitiko baten itxuleri izango da. Baina ez da, Ryuga Gotokuk erakutsi ban joku bakarra izen, eta azkabiz Yakuzari buruz. Project Century detzen dan beste bideojoku barri bet ezagutu genduen The Game Awards-etan. Eta, momentuz alako proiektu dago misterio etxube da, baina ikusi genduen agaitzik 1912 urteko Japonian girotuko da. Yakuzakaz antzekotasun handizek eduko dauzela moten dugu, borrokak, esploratzeko alako hiri zabala hauko dabela ikusten da. Grafikoki nahiko bereziz dela moten dugu, kolore aldetik batez be. Gizizan PlayStation 3ko eta Xbox 360ko jokuek gogora gartzen doztez. Baina jarraitzen birko dela moten dugu, Ryuga Gotoku nurrengo apustu handize izango dela ikusi alda. Kurioso da. Oso interesantea, ambientazio aldetik, niri pentsatzen jat proposamen oso berritzaile, desde luego. Eta iluminazioakin eta nik uste oso asertagoa. Ez dakite ikusi dozuen, da pixkat off topic, baina Godzilla -1, eta pelikula da pixkat ez da oso Godzilerua.
baina niri hori, bigarren mundu gerra osteko irudi horrek eta nola irudikatzen daben, eta eskenean antzinako Japon bat, baina esain antzinakoa, ez garen ohituta ikustera bideojokutan eta nahiko politxa da, eta erakargarria izan leike bideojoku baterako. Nik jana gertzen da japonear klasiko geixan eta traje horiek eta gero zerbait industrializatua ikustea, ez? Neko mix arraroa da. Nola honek pasau ziren, hone feudalismotik industrializazioa pasau ziren, ez? Bai, nahiko aro interesgarri da hor, gero Rusiagaz ekutzen bidezan gerrak eta bar, orduen, suposatxe dut horre sartu nezkero, historizioa bentzet, desberdine da freskoa izango dela. Venga, azkar batien bukatzeko. Shifuko garatzaileek joku barrizea aurkeztu bien. Ez da, espero gendune, edo bentzete igual asko nahiko gendune. Rematch deitzen da, eta, bueno, da basikoki futbol joku bet. Asko esaten daben moduen, Rocket League, baina pertsonakaz. 5 kontra 5 estiloko partiduek ikusko duguz bertan, alako efektu eta mugimendu berezi askoaz. Zentsu baten igual dugu pentsa, antzineko futbol joku aretan, arkade aretetan ikusten genduzenak eta bar. Ez da igual horren besterenakoa gizau da, bueno, ez da izan azaldu egiz izan, zenahiko berezitxue da, baina pasiek eta tiro berezizek eta barbe bere garrantzituko dabe, aldi berien kamarie gure lepoatzen kokatuko da, jokalari bakarra kontroleko dugu partidu osoan zier, ulertzen duten agaitzik. Osak, ikusten duzu moduen, nahiko proposamen berritzaile futbola munduen betxe bideojokuen. Osea, nahiko futbol arkade, ez? Oso arkadea. Esango dugu. Bai, baina aldi berien exigenti izango dela pentseleik. Arkade ez errestasunetik, baizik eta helburua da divertitzea, bai, ez, pixkat. Bai. Bera jokua egitea gozagarrisa. Karo, gero kompetitiboa baldin bada, ba... Bai, ze kirol elektronikotara bideratzeko asmo hori ja agertu dabe. Osea, a ber, zelan, urtean damen joku honek, egongo die probak bai, 2025ko udan sarbide goiztiarrien estreneko da lehengo, aurretik beta probaldi bet egongo da baitze, orduen, apostu nahiko sendoa aitzeko asmoa dekila moten dugu, slow clap estudizokoak. Ondo. Eta bueno, bukatzearen, segizak ikusi gendun, Slade Spire B, karta joku ezagunez, roguelike 2025 be aurretiazko sarbideen estreneko dala ezagutu gendun. Turok barrize egon zan Digema Warsetan, igual ez da bez, espero gendune, alako tiro joku kooperatibo online moduko bat izango dela moten deu. PC-erako The Last of Us B Remaster eta Final Fantasy VII Rebirth estreneko dizela ezagutu dugu. Final Fantasy urtarri honetan eta The Last of Us apirilen. Eta gero, Dispatch, Mafia Doll Country eta beste hainbat be ikusi alizen gendu zen Digema Wars honetan. Baina, bueno, zareizen aldetik, esan dugu ez dizela oso garrantzitsuek, eta segaitzi dinotau, ze 2024ko Game Erauntza zareizek, are garrantzitsua dire guretzat. Egitzea zenbaketi ondino... Guretzat bai, bentsa. Guretzat bai. Zenbaketik ganoraz eitzi falte dazku, iaztion ja albizti ganoraz argitaratzen dugun. Baina, bueno, bentset kategoria nagusietako irabazliek aipatzeko moduen gauz. 152 parte hartzaile eduki dugu aurten, eta 2025ko jokurik honen aurentzat, Game Awards-etako berbera izan da, Astrobotek irabazi dugu. Osak, zoritzunak Astrobot, ikusten merezi dagoela bentset, proposamen, plataforma jokuen artien proposamen benetan fresko eta divertigarziek hartziarren. Gero hostien, gehien espero dugun bideojokue aurtengoa bentset, Grand Theft Auto 6, GTA 6 izango zan, zelan ez da inungo sorpresarik edo sustekorik alde hortatik. Bueno, Lander, bigarna Damian, ni GTA 6 bozkatu nun, baina gero esan zen unean, zurrumurrua zehola Half-Life 3 aurkeztuko zute Game Awardsetan, baina botuak zalantzan euskan. Baina, bueno, azkenean... Hori hondi iragarri bari da, nik uste bai hau gala, Nik uste zuztor bai jasoko dugu laster, ze Balfour badabil gauza presentan. Baina momentuz GTA, baina egizea da Damian, bigarren postuen The Elder Scrolls 6 egon dago. Bai, Osa, bai, jenti esain dago, Bai, ni bixak, lo pasa que badakit bat irtengo dala, laizter, eta bestia, ez. Hori da. Besti doineko ez dakigu, eta seguru ilustreako joko dugu. Hori bai, zurrumurru dauz, seguru nik Oblivion, Teslau, horren remake ikusko dugu. Lekorbe barri irakurtaz beste zurrumurru batzuk, egizetan,
Izen leike, egiz izan. Osa, que, ja, Bai, ez da notizia txarra, baina ez da nahi ginua notizia. Hori da. Ja, igual laugarrenak ez duen merezi untxe momentuen, ez, remake bat, eurrekoak Neri egon da hortik. Oblivion pila gustatzen jate, hori Bai, gisa. Neire bai. Nahiago dute Oblivion egitea remake bak, Skyrimi beste zerbait egitea baino. Bai, Ja, hori bai, zalantzari parik. Esan nahi duten da, Oblivion be gaur egun ondo Bai, ikusten da, gozatzeko modukoa da, igual ez du horren besteko bai. biharri zenik. Baina, bueno, ikusko Ez, dugu. desde luego, ez dakit zen moduz probatu duzuen Soul Riverren remakea, o remasterra, baina ez que nik ez dut hainbeste diferentzia ikusten. Ez que oso antzeko ikusten dut, gameplay eta hola, baina, bueno, en fin. Konparatu zu irudiak zaharranak? Ez que igual askotan bideoetan geratzen zaigu, ikusten da. bere garaian Bai, jolaztuta ez, berria idealizatuta ikusita, utzi ditu. baina nik ikusita lehen zela esan, eta nola dan, igual adaptatzea pantalla berritara, eta holako gauzak, bai, ez? Baina bestela, hola, testuratan eta alde ondiri bestotik, Ba, azken pentsi behar dena da, remasterra dela, ez? Gehiago edo gitxiago hobetuko da grafikoki, baina, bueno, mekanikak eta horretan batez. Baina bideko joku askotan, zelako desberdina dan. Ja. Bai, Erikek badauka komentatzen da txatian, hori da, bai, ikusi dut, baina hori, ez dakit, ze puntutaraino merezi zeban hori egiteak eta ez beste zerbait gehiago garatu edo. Bueno, ikusiko dugu. Eta, bueno, Entzat aitzaki bada, berriro hartuta jokatzeko. Hori da. Euskal bideojogurik onena, gure komunitatearen txat, Mouse Ventures izen da. Hemen, azaldu nahi eta suspentsuko bat emoina diot. Komente hostien agaitzik, Digipen ikastetxeko hor ikaslien eta irakaslien txatan artien zabaldu zen, ez? Gamera utzia sari zen esteka hori. Eta orduen, hainbat eta hainbat boto, Digipenko jokuen alde, hainbat botok. Orduen, Euskal bideojogurik onena, Digipengoan aldetik izango dugu, Mouse Ventures izen da. Eta bestalde, urrengo postuen geratuko zena, Munstro ez, Munstro Android gailuetarako urte bukaeran kaleratu zen bideojoku hau, izango zen, bera jaso deuz boto gehizen, bigarren postuen edo geratute. Euskaratzerik onena bestalde, barriro, Mouse Venturesek irabazi deu, bera izen da barriro lehenengoa, eta bestela, Stardew Valley jasoko eban, ez? Digipeneko botoan zaparra da hori saiestute, beratxeteziko zen. Ondo. Bueno, gure sareak ikusi dituzu. Zenbaitetan errepikatzen deu Game Awards-akin. Beraz, Bai. ematen du badaukala zentzu bat Game Awards-ek bi premioa bintzat, premio honen jolasik honen aurtekoa eta esperotakoakin. Bai, bueno, ikusiko ditugu landarek zeuru dauzkala aterako ditula astean zehar edo hori da, kategori guztizetako emaitzak eta izango dituzu goratu gure gamerauntza.euseko blogean. Bueno, orain pixat aldatzera goaz gaiz, PC-era gatoz, azken egunotan edo atzo edo hasi zan CES, Las Vegas, leheno bentzan, Las Vegasen egiten zan, gaur, bai, ez da, oraindik ere. Vale, urtero ohikoa izaten da bezala, grafika txartelak egiten dituzten bi garatzaile handiek berain aurkezpenak egin dituzte, bai Nvidia eta bai AMD-ek. Eta, kolore berdekoetatik hasiko gea, Nvidia, ze 5000 serieko txartel grafikoak aurkeztu dituzte, jada zurrumurro asko zauden txartelan inguruan, hainbat espezifikazioa aipatu zian, eta batzuk bete dira, eta beste batzuk sorpresa txin bate onda porai. Baina, importanteen askotan izaten dena, ez? Ze prezio ezkate, ze azken urtetan ikusi dugu deskalabro absoluto egin dituztela prezioetan, eta ematen du 2008 antzerako jungo dala. Ze izango izuzte prezioak, RTX 5080 izango dala tope, munduko txartel grafikorik jolasetako edo domestikotako izango dena, munduko honena izango dena $2000 izango dira, Europara etortzen danean 2300 gora imagendatzen dut, euro. Gero, RTX 5080 $1000, hori, ja, zentzu gehiago dauka aurreko generazioko 4080ak zaukan prezioakin. Bitxartel hauek ionen bukaran aterako dira, urtarriako eta marrean. Eta ero, bi kategoria pixa bajukoak aurkeztu dituzte. RTX 5070 Ti-a,
bueno, lehenengo €350 esango dut, €550 edo dolarretan, barkatu, otsailean aurkeztuko dute, aterako dute. Eta ba, 5.350 teia, pixa potentziatu hau izaten dana, $750 baita ere otsailean aterako dana. €200, euroekin. $200 garestiago. Nvidiak esan duenez, RTX 5.350-ak, hau da, aurkeztu dituzten hauetatik kaskarrena, komila artean esan dezakegunak, 4.090 baten errendimendu berdina daukala. Baino, ez dute ofizialki esan, baino esan behar daukau, zer bestela jendea hasiko da ze ilusio egiten. Suposatzen da daukala 4.090 baten errendimentu berdina DLSS aktibatuta, Frame Generation aktibatuta eta gainerako gauza guztiak. Eta 4.090 hoiek gabe kontutan hartuta. Trampa egin, bai, parera altzen da. Bai, alare bastanteko saltoa da, ikusi horreko dut DLSS berriak, ze DLSS laua eskalatze sistema eta multi-frame generationa aurkeztu dute. Ez dakit DLSS lau edo multi-frame generation bietatik zein da, baina entzun dudanez, frame batetik 3 ateratzen ditu adimen artifiziala erabiliz. Hori, multi-frame generation da hori. Oin artien frame generation zan, horantxe detxe zan, da baina multi hori jarri dutzie hori zadierazteko, ez? Lehen bat gehiago dutxon frame bakotxeko, eta baina 3 hau dizela orduen, errendimendu asko aregotuko da. Bai, ikusi harko ze puntutaraino ondo funtzionatzen duen eta artefaktuak ez ditun sartzen dira. Beti bezala, teknologia hauek logikoa da bezala, Nvidian kasuan, RTX 5000 familiako txartel grafikoen zat izango dira esklusiboak, hau beti egiten duen gauza da Nvidiak. Eta DLSS laua, 75 jolasekin estrenatuko da, eta aurkezpen batzuk, aurkeztu dute halako hobekuntza batzuk, zeakin, modeloen transformazio eta berreraikuntza batzuekin, ematen duenez detaileak eta poligon, ez dakit poligonan, nik uste gehiago dela, leheno adimen artifizialak sortzen zituen artefaktu kopurua gutxitu indutela nabarbenki. Eta orain asko zobeto mantentzen dela. Ikusten nahi izatenak irudiak Twitchetik ikusiko zute gabekoan nola, zenbait detaile txikitan dardarrak eta bezalakoa dauden, oso logikoa izaten dena adimen artifizialak sortzituen artefaktua gorelakoak izaten dira, ematen du hori bastante murriztu dutela, beraz, nahiko interesantea. Eta leheno komentatu etena, multi-frame generationek, fotograma segunduko leheno bat frame generation zaharrak bat sortzen mazun, orain tartean 3 sortzen dira, beraz, errendimentu igora handia dauka. Hau zanik, nire ustez pena handi bada, 5.000 seriera bakarri mugatze hau. Orain nik imaginatzen nahi naiz, gabon hauetan norbaitek 4.000 serieko txartel bat erosi badu, ze zan behar duen, ez? Oraintxe pagatu dut, ez da egizen bat euro, imaginatu, 4.080 edo 70 tei bateatik pagatu ditut 500 piko euro, orain etorreko zait, pixka gehiago pagauta, kriston diferentzia daukana, eta gainera, DLSS laua eta multi-frame generationa izango dituna. Hortaz, ezke egongoan bien arteko diferentzia oso handia da. Nik uste Nvidiak hau egiten dula batiba jendeak txartelak berritu ditzan naiz eta hainbesteko beharrik ez egon izan, baina bueno. Nik uste dut ez dizela dadarik aproposenak merkaturatzeko, eta gero prezizioak be, argi eta garbi, bat ez be, 80-anak inondik ira, ez zio largarrizek. Presioa da, kompetentziarik ez dauka eta orduan nahi duen guzti egiten du. Argi eta garbi, baina ezki nien hau prest, baina 70 gaitxik, bez, ordaintziko hori, oza. Inondik ira, bez, ez dut ikusten bierrezkoa jolasteko, eta horren jokuen sartzi azkenien be, bai, segura da joan AMD-ine edo gaur egun, ingerra hartzen da bilen Intel honene, bakitxia gorra inute bentset errendimendu, kanorazko errendimendu moten bagoztik gaur egungo joku guztizitan jolastu alizateko, kestot gizan behar. AMD aipatu duen Slanderrek, AMD-ek ere berea aurkeztu ditu, baina era lotzatiago baten esan dezakegu aurkeztu ditula bere txartel grafiko berriak,
RX 9370 izte eta RX 9370 aurkeztu ditu. Datu askorik ez dute eman, nik usteet Nvidiaren zein zaudela, Nvidiak ze aurkezteko, ikusteko ze bide hartu, ze uste eta AMD-na lehenagotik izan zala Nvidianan baino, ez? Bai, aurkezpena bai, egun betarina edo, Nvidianak gaur goizien usteot edo goizaldien izen da, eta AMD-na atxo edo egun pare bat aurkezpena bien. RDNA 4 arkitekturaekin datoz AMD-en txartel grafikoak, eta FSR 4 aurkeztu dute. Aipatuta zegona jada adimen artifiziala erabiltzen hasiko diala, Nvidiak egiten du bezala, frameak generatzeko eta zaiteko. Eta ematen du AMD-ek, espero ez nuena, baina Nvidiaren politika berdina jarraituko dula, eta FSR 4 eskalatze sistema hau, soilik serie berri honetara mugatuko dula. Haure ez dut oso ondo ulertzen, ze FSR 3 eta ibilizizak ezun AMD-ren praktikamente txartel guztiekin, eta gainera baitera Nvidia txartala ez daukatenak ere aprotxatu zezaketen. Eta hori derrepente pasatu dira pentsamendu ireki open source ez dut izango, baina pixat estilo horretako zerbaitetik Nvidia daukan zerbait privatibo totalera. Nik ez dut oso ondo hori, machine learning hau apliketako, oinartien FSR bera nahiko atzitik eratu da DLSS-en aldien. Eta horren hori erabila leitzeteko, bai, grafika barri zen, ezaugarri zek erabili berazela, ez dakitxe, ze putura jesuan egize, beste markatako grafikak erabiltzeko aukeriek entzie, erabaki hona dan edo ez. Baina, bueno, uneren baten pase bierzean ez, penie da, zen nik uste FSR nonen hori dela, horren agaiu sarratan eta eguneratzen jarraitu izan da bela, eta orduen aukerak horre azten jarraitu izan dabe, baina, bueno, ikusko guia zitzen dabe. Bestela Intelek joan, eure bebadeki euren eskalatxe sistemia, eta FSR, baina bie da gaur egun, osake haber. Bai. Eta Landerrek orain Intela daipatu dutenez, Intelek ez du CSean ezer berrik aurkeztu, baina gogoratu, Intelek aurkeztu zitula ARC B580 eta B570 txartel grafikoak, pixkat, merkatu erdi mailako errendimenduko eta basutarako ordenailutarako, non AMDek eta Nvidiak ez dutena asko kubritzen, txartel berriak ateatzea dituztenea merkatu hori, baina merkatu oso potentea daneako. Eta, bi txartel aurkeztu zutuzten, aziratean errendimenduz nahiko ondo zabiltzanak, daukaten prezio murriztuatiko, baina, eta, salmenta honak izan dituzte, esan duten bezala, merkatu importantea dalako, naiz eta askotan ahazten den, baina ematen dunez driverrakin arazoatzuk izaten nahi dira, eta ikusi beharko da. Zorionez, driverrakin arazoak izateak ez da hardwarea bezala, ezin dezuna konpondu, baizik eta puntu batenaino konpondu ezakezuna. Beraz, espero ezagun Intelek gauzako betzea. Eta Landarrak esan duen bezala, Intel ematen du, benetan, gogoa jartzen ari dela, ze FSR baino potenteago atera du eskalatze sistema. Beraz, AMD ematen du pixkat loa eri dela geratzen, eta Intel benetako kompetentzia atiten nahi zaiola Nvidiari, non txartel grafiko ez izugarri potentea, baino maila hartaineko batzuk, prezio oso kompetitiboan, eta teknologiak garatuz. Beraz, ondo, ze hori falta zaio puntutxo hori driverrena soluzionatzea, baina bestela, amediko espatzen dugu, merkatu honetan beste jokalari bat, ez? Hori beste jokalaret izatea, azken finean guri benefiziatzen diguta. Oso emozionante, oin batez ere txartel grafiko aldatzeko asmoa daukazuenak, ikusten dozu Nvidia eta bai AMD gora doia zela, aldatu, eta lehen genden komentatzen ez, bigarren eskuko merkatua zetan geratzen dan, eta gauza raro batzuk ikusten diela, ez? Nola garai bateko grafikak kristonetako prezio altuetan geratzen dien, eta igual generazio bat atzeragokoak ez aurren beste, mentzate gama batzutan. Eta pixkate merkatua ulertzea batzutan zaila egiten dela. Eta, ez dakit, nahi baldin badozu honekin lagatzen dugu txartel grafikoen kontua eta urrengo albisteakin sartzen ga. Aurre?
bueno, albistegiarekin bukatzeko azkenengo albiste bezala, euskaratutako joko berriak ezagutzera emango ditugu. Egu berritan hainbat ikusten ditugu eta aurten ere alaxe gertatu da. Eskerrik asko itzulpenetan buru belarri biltzen zaten da noi, betiko bezala, gehienetan izen antzekoak eta ontsa ikusiko ditugu batzuk, ez? Ba, lehenik eta behin, The Plucky Squire, iazko indie jokorik handienetako baten euskara zea badago, euskara zibiltzeko aukera daukazu, eta Josu Igoak egin dago hau pezerako. Testuak, irudiak, eta, bueno, bat dana dago itzulita, eta gainera oso ondo integratuta, ez, jokuan. Eta Windows, Mac eta Linux bertsioak prest dare jolasteko, así que, mila esker, ez? Zalantza barik. The Plucky Squire nik azkenean ez probatu oraindik, uste dut aritze bakarrik jolastu dela gure artean. Bai, a ber, nik... Eta ez zinean oso fan izan, ez? A ber, ez nintzen, zemango du jolasatzitea dela gustatu edo. Ez da nire publikoa ez naiz, jolasonen publikoa, baina oso ondo indan jolas bada. Eta bera, 10 urtetik berako aurren bat, semeo alaban baldin badaukazute, nik uste jolas hau eta igual txikiago entzat, baita ere. Eta gainera orain euskera ze onda, kriston jolasa dala. Bitu. Bai. Gero, Untitled Goose Game, antzarraren titulu gabeko jokua izango zana, Ibai Oiangurenek itzule egin dago, 2008ko klasiko bat da, nik ez naban ezagutzen. Itxura danez, antzar zaratatxu batean bihurtzen za, eta herritarrak gogaitzen ditu. Bueno, a ber, naban ezagutzen titulua, baina egia esan, gameplayetik meme batzuk eta ikusita neuskala. Bai, batez behin. Itxura danez, puzzle txiki asko gainditu behar di, ez? Adimena eta isilgordia erabiliz. Eta baitza, bueno, karranka da antzarrak egiten da bena, ez? Pentsatzen da landen. Bai, hori da. Hori da, zebi. Oso ondo. Eta, bueno, honena igual, kooperatiboan aritzeko aukera daukala, ez? Azkenean da joku ganberro bat, pixkat Goat Simulatoren estilora agian, eta bueno, nahi bentsa gogora azten doztana, ez? Azkenean alde bezkeriak egiteko joku bat, eta kooperatiboan politxa esan like, baina euskeraz jolasteko aukera egotia eskertzen da, Bai, badeko ikutu horiek Goat Simulatorena, baina aldi berien nik uste dute atsegina hau, gehiago, ez? Holsoma badala, Bai, ez dakit txor tartin geratzen da, estatik aldetik atsegina hau da politxa badalez, zangonek, bentset. Eta hori ze, 2008 estrenesan nien, mundu guztizik izan honetan, kriston arrakazti uki bat. Bai, ez que gero ikusita esan dut, ostia, hau ezagun nahi dejat. Hor mitikoa da, honen memea, antzarra hauan kutsillo hartuta. De hecho, pin bat daukat horrena. Kartutxeran ibiltzen dut. Así que... Pena, orain motxilan da batela, baina hortxe daukat. Bai, bueno, oso jola zea da. Divertidua eta alegrea eta ongain euskeraz dagoa, beraz. Zora harria, egia zen. Bai. Ashore Hikeekin bukatutakoan, igual, alabakin honei mangotzat. Bitxu, bai, jana minaka jolasteko itxel. Bai. Bueno, eta azkena izango litzateke Window Kill, Josu Igoak itzuli dago baitza, eta ofizialki euskaratuta dagoela esan behar da. Iaz estrenatu zen indie joko txiki bezain interesgarrisa, eta urteko altxorretako bat, ez? Lander zure iritziz bentsat. Twin Stick tiroko jokua, sistema eragileko lehioekin beraekin jokatzen dago, ez? Ez dakit nola adaptatzen dana hau edozein eskriptoriotara. Bai, haitzen da bena da, jokue zabaltzen duzu momentuen hainbat lehio txiki irekitzen dutxuz, eta elkarren artien eragitzen da, bez? Oso zoro da, oso ondo ine dago egizan. Eta, ni Windowsen ibilinaz, besterik parik, ez? Tote adibidez Steam Deckan edo Linuxen probe. Baina, bueno, pastetan dana da, deko galako, asteroiz dalako joku sarratan moduen, ontsitsu bat kontroleko dugu, tiro itxeko almenagaz. Baina gauzi da, lehenengo lehio bakarren ibilko gara, eta lehio hori berez izten, txikitzen joango da. Eta gure tiroakaz, ertzetara tiro inezkero, zabaltzi lortuko dugu.
Gauzi zer da, ez dugula ikusten nundi datozen arerizoak, euren tiroak saiestu behar duguz, orduen zabaltzen joan behar gara aldi berien bestiek akatzen, eta, bueno, zelan ez, zailtasuna areagotzen doa, gero leio gehiago irekitzen doaz, ganera, ez dauz konekta, oza, leio aldogukin mai gainen punta baten leio bat eta bestien beste bat, eta orduen horti datozen tiroa saiesten joan behar gara, bueno, zorakeri baten bilakatzen da. Eta oso originala iruditzu bat, oso guai dau. Ganera, roguelike kutsu bat deko baitze, puntuek lortzen goaz, etxaizek ekatzen dugu zen bitxartien, gero horregaz tiro biek edo bestelako abilezizek desblokitan goaz. Orduen, nik lortu neban Humble Bundle batetik, horre neban ezagutzen. Eta uste dut, sale kopuru, komunitate nahiko politxe dekola atzien, eta ortopera da bizena. Orduen, gozaben bat hau bai euskeraz egoti, benetan merezi da. Bela, bentsete proposamenak entzundakoak erakatzen bazaitu, merezi du proba bat emotik. Bitu. Nei, jolasan egazaten bat tok puntu bat eukita, hainbeste leio mugitzen eta gaina hantetuta ez da honek guztia, pixat urduri jartzena, baina, bueno. Jota, ez du pentsa gure zer da, ja, pantalla handi baten edo hainbat gainetan jolasti, oza, guau. 3 pantalla dauzkagun ontzat, ja, zoramena. Ba, kuriosia, zer egiten da, lehenengo screenshot bat eta gero bertan montau jokoa, edo benetan zabaltzen ditzu lehioak, edo, bai, kuriosidadea, ematen du. Bueno, eta honek izango dirak euskeratutako jokoak, eta, bueno, zitale komentatzen da txatian, bada bilela Silent Hill 2 Enhanced Edition itzultzen, así que, ederki, segi, urrengoan anunciatuko dugu eginda daukasunean. Hori, ez da originalan, bigarrenan originalan hobetutako bertzino beri, oso mitikoa, oza, hori euskera lukitzi gozamen utzi zen, gozat, a ber, lortzen duzuen. Eta, bueno, zer iruditzen igual, ja oinoko minutxu batzuteko guzla usteot, hor dugu artikulotxu betez, 2025ko jokuek eta bar errepasetan, baina igual urtarrilera mugatzen gara, ondo iruditzen badatxu, eta hola mitzet hilabete honetako estreinaldirik handitxunak edo askar baten errepasetan duguz. Ze badatoz hainbat eta oso interesgarri ganera. Ja estrene dana da Wuthering Waves, ez dakit ezagutzen duzuen, uste dute pasan urteko jokurik onena sarizen hartin egonda. Darako Genshin Impacten klon bat, zozer esatiarren, gatxa joku bet, mundu irekikoa eta bar. Eta, bueno, gauzie da, PC-erako eta gailu mugikorretarako estrene da bela 2.0 bertsinoa, eskualde barrizegaz, pertsonaia barrizek, armak eta bar. Baina ez hori bakarrik PlayStation 5erako bertsinoa be estrene da, Wuthering Waves honena, osake, ja PlayStationeko jokalaritzek be, gatxa joku arrakastatxu barri baten, ibiltzeko aukeri ekie. Hori ja urtarrilaren bizen jaso gendun, osake aurrera hain, urtarrilak 14 Hyper Light Breaker jasoko dugu, hau da Hyper Light Drifterren spin-off modukoa ez, ja inoz komentu dugu lehuztu tierratza joan, alako roguelike aventura multijokalarize oso itxurona dekona, baina aurreti asko sarbidien esteneko da momentuz, osake bentset, probetako eta zer moduz doan ikusteko aukera hori egongo da. Ni bentset, gogotxu badekotaz, estetik aldetik askorak hartzen duzte. Urtarriak 16 bestalde, Nintendo urteko lehen jokue helduko da, Switcheri agurre moten azteko Donkey Kong Country Returns, HD, hau da, Wizen kaleratu zen bideo jokue, gero 3Ds-erako beste bertsio bat eukiban, hainbat berritzasunagaz, eta Switchekoak horretanak batuko deuz, atal grafikoa hobetute. Ez da igual, ez? Switcheri agur esateko jokurik hobiena, ja, Wiko joku zar baten 3. remasterra, baina, bueno, badeko bere publikoa, Tropical Freezek dala honen jarraipenak oso ondo funtzione ban Switchien, osake proben birko da bai ala bai. Egun berien, aritzen poserako Assetto Corsa Evo jasoko dugu. Egiz edaztu gule, ez? Zaugarri edo zetasun handiri jaso honen inguruen, badakigu mundu irekikoa izango dala, gero zirkuituko azta bar. Baina ni bentset ez dut, askorik ikusi. Ez que sarbide goiztiarren ateratzen da. Hori da. Eta gaina oso goiztiarrean. Momentuz, aterako dutena da, zirkuituan, uste diala 5 zirkuitu eta 20 kotxe desberdin, mundu irekia momentuz ez da irekita ongo, uste da ipatutela, mundu irekia aterako dutela. Izango da, beti bezalako Assetto Corsa izango da, eta ero aparte eukiko du mundu ireki moduko bat, Nürburgring
Alemaniako zirkuitu famosoaren inguruan, ez da izan kilometro karratu izan zuten, eskaneatu, baina barbaria bat izan zuten, eta horribiliko edala. Hori udan aterako dute, hasieran toki txiki bat, edero zabaltzen jungo dienak, baina, bueno, egia da simulatzaileana. Nik uste jendeak hype handi daukala, eta zarbide guztiaren aterata zenbaitek decepzioa hartu dezaketela, decepzio puntu bat. Horregatik hartu behar da neurriakin zea ateratzen nahi dian. Hau esanik, Assetto Corsa Evok lehenengo Assetto Corsaren exitua izango du, ze formula berdina da. Ez da bigarren Assetto Corsa kompetizione bezalakoa. Lelena imitatzen du. Nik uste dena dependituko gula modak sartzea ze puntutaraino erraza edo erraztasun hori daukan. Hasieraten ez du maten hain erraza izango danik, baina ikusi beharko da. Nik uste beraiek mod ez badiote sarrera erraz bat ematen, edo sarrera oso komplikatua jartzen maiote, beraien teiatura ideala harria botatzen, beraz ikusi beharko da. Ni desde logo amasian erosikoet, ze irutzen zait, simulatzaile bezala dagoen honena dala. Gero, ikusi beharko da. Online hona ateratzen duten, modan asuntuan nola ateratzen da, baina bestela simulatzaile purua danez, Assetto Corsa da beti honena, beraz. Desde logo asko entzuten da, Exagerau. Eta... Bai, abentxete, originala hori, pues, también edin jona, Krison Arakastiko gaur egun bai, batez ben modan, komunitate horreri esker. Eta, bueno, nik uste horretizko sarbideen estrenetiena, ez da arazoa izango bez, jakin jenti oitxute dagoela ja, trastietera, guza probetara eta bar. Nik uste dut, apropos ezelikela bentsetalako joku bet, azten joateko, batez be, berritzaile izango da nien, Osea, niretza perfecto, gainera presio merkeoan zeura bezki, oraindik ez dute jarri, baina imaginatzea aterako dutela, abeira, azirati daukat eta gero disfrutatuko jolaz bat presio merkeoan, eta bitartean ere karrera batzu botatzeko baliaiko diana. Beraz. Eta, lander galdu dugu. Baina, bueno. Bueno, batzutan pasatzen da, ja joateaz garela, ezingo dago agurtu, baina, bueno. Landarren konexioa mordu beti irauten du, erratzaioan. Hori da, ez da baizki. Neurtuta eta gero gainera ez daukagu kontrolatu jarrik erlojua. Bueno, landarren bukaera. Dynasty Warriors. Venga, azkenek azgoaz, urtarrilaren 17 Dynasty Warriors Origins dator PlayStation 5, Xbox Series eta PC plataformatara. Betiko lez muso beraldoi bet, milaka arerioak atzen ibilko gara. Baina egizeda grafikoki ongoan saldotxo monda bela eta nahiko itxura politze dekola, osake ia zelan urtetan dan. Eta PC-ko estrenaldi handizikaz bukatuko dugu, alde batetik Final Fantasy VII Rebirth esan dugune, dala Final Fantasy VII remakeen bigarren atala, urtarrilaren 23 estreneko da ordenagailuetan. Igezko jokurik honen artin egon da, osake jarraitxun biko da baiela bai. Bestalde, Virtua Fighter 5 Rebo izeneko bertxinioa alduko da PC-era baitxe, dalarako ezaugarri berrizekaz, rollback netcode eta batuko deu, japerotzen hasteko lehen aipatu dugun Virtua Fighter barri hori, eta hilabeti egazia bai bukatzeko, urtarrilako 28, oza, 30 parkatu, Marvelen Spider-Man 2 indartxu helduko da, PlayStation posteko beste esklusibo antzetako bat, PC-era, osak ikusten duzu moduen PC-en hilabetie da, baina, bueno, beste kontsolak badek izeruen jokuek, eta potente hasiko dugu urtie. Baina, 2008 badauz beste estrainaldi batzuk, ia datorren irratsaioan errepasten hasten garen, ze gauza interesgarri dauz. Osak, eriko eregaz, ja... Zenbaitek egingo dute konboa, txartel grafiko berria, Nvidia erosten dutenak urtarriago eta marren, eta Spider-Man 2 hau estrenatzeko, egun berdinea. Bueno, spoiler apur beten jo, igual hori gehiago otsaiak labureko, ze Kingdom Come 2 estrenetan da hor, osak, igual txartel grafiko barrezi horretarako preste bierda. Baita. Ba, oso ondo. Eta bai, nik honegaz, ja bukatu zuten batxe. Ba, bueno, nahikoen jau, irratsaierako pixka moztu bidako da, así que entzuten osaten danoi eskerrik asko, beste behin gurekin egotea gaitik eta datorren astera arte. Hori eskerrik asko, da onde bile? Vale, agur. Agur.